Lehenengo gauza, zorionak intxaurrondo, jarritako erronka lortzear gaudelako, hortxe. Beraz, astebetez euskaraz bizitzeko esperientzia berria, berri hori bizitzera animatu nahi zaituzte. Euskara udalean, euskara herrian, euskara zartzen dugu, ta euskara zeman, euskara edan genuen, amaren titian, euskara edan nahi dugu, iturri berrian, euskara edan nahi dugu, iturri berrian. Sustraietan tinko, adarretan brinko, ahoa bizi-bizi, belarriak presenti, tinko eta brinko, euskara. Ahoa bizi-bizi, belarriak presenti, tinko eta brinko, euskara. Hogei egun euskaraz ez, hogei egun erronkamen funtsa dugu mina. Baitari komentatzen genuen aurrekoan ja ez, badela txandaka, aste betez ez, euskaraz bizitzaren erronka hori euskara. Sustraietan tinko, adarretan brinko, ahoa bizi-bizi, belarriak presenti, tinko eta brinko, euskara. Ahoa bizi-bizi, belarriak presenti, tinko eta brinko, euskara. Sustraietan tinko. Ongi etorri guztioi, esan plazer bat egin beste jartzea. Badakizuen bezala gaur bigarren txanda aldaketa egingo dugu. Bestalde, txanda aldaketa 50 minutu ingurukoa izango da. Goizero kalera irten da, izan eguzkia zein euria. Nire auzoa topatzen dut, ai nire auzo maitagarria. Parketik eta plazara, lagunak ala dendaria. Edonon entzuten dira, oazen gure agur kantaria. Egin genuen proposamena sinplea zen. Euskara orain baino gehiago erabiltzeko erronka pertsonala eta kolektiboa proposatu genuen. Egitasmoari hasiera emateko 20 ordu euskaraz egiteko erronka bota genion auzoari. Auzo aldakatuan bizi gara, baino gise. Intxaurrondo kaletik hasi, Izardi, Zarategi, Marrutxipi, Mons kaleak zeharkatu eta Sagasti eder plazaraino. Gora eta bera. Hankei eragitea ohituta gaude intxaurrondotarrok. Behar bada, horrexegatik da gure auzoa hain auzo bizia. Esperientzia positiboa bizitzeko aholkuak eman dira inor deseroso sentitu ez egin. Aldaketa txikiz lortutako esperientzia izan da. Ikusten den moduan, emozio saltxe ederra sortu da 20 egun hauetan zehar. Eta zaila da guzti hori jasotzea. Saiatu gara bizipena itukia egiten eta horregatik izan dira garrantzitsuak ere egin ditugu. Lortik ez baloira, agur kantaria entzuten da. Zer moduz Josepa, Jose Ramon, Ario Maialen, ikusiak ego. Non zaude Antxoni, berenago Antxon, egunon denoi kaixo egunon. Zer moduz Josepa, Jose Ramon, Ario Maialen, ikusiak ego. Non zaude Antxoni, berenago Antxon, egunon denoi kaixo egunon. Egunon denoi kaixo egunon. Egunon denoi kaixo egunon. Mila esker auzoari, ongara igarrakin, Kompromisoa
hartuta, guztiok erronkakin, identifikatu ginen, hau eta berarekin, erreztu genuen jarduna, txapatatua zuekin, baina mesedez aritu, zuen berari horiekin, zorakaria izan da, sentituz pentsatxatu egin, hau dena egin leguta, guztiok elkarrekin, hau dena egin leguta, guztiok